aurten 38. edizioa da, eta aurten 51 lan emongo duguz, horretarik multzo bitan banatuta dago, hau da profesionalak eta amaterretan. 50 lan baino gehiago jasota daukagu, askoz jaso duz, bakarrik filtro hori 51 lanek alizan dabe pasa, eta horrek dira lanak emongo dizena. Lan guztiak ikusteko aukera izango da, astelehenetik eta barikura, horre banatuta dago lan guztiak. Eguena, edo osteguna izan ezik horre Mazorien gotzau, Aitor Mazorien gotzau omen alditzu bat, eta azun bada beren lana bypass emoteko eta ikusteko aukerikiko. Eta gero, zapatuan edo lanun batian izango da, sari banaketia, zando moura profesionalak eta amaterratagoz, eta horretan, zaritzuta da, zuzendari honena, gidoi honena, argumentorik eta honena, eta apartez daukauz, sari berezi izan daigun, ez? Hau da, bata gazte 22, gaztientzako eginiko saria, eurak animateko eta bultzatzeko, eta sare morea. Hau da, berdintasuneko arluak eskini daben, sari bat emakumea eta berdintasuna ikusten diren sare lanetan, zelan lantzen da ben saritzeko. Egizatalek etxoko herrizaget izan da, zinezalia, gure jaialdiza, da nahiko berez herrizarentzat, eta laguntasun handi batako herrizen aldetik hori aurrera duteko horretziko 58. urte betetzia.